Javier Murelagarrekin gaude, Euskal Herriko Unibertsitateko geologoa, eta fosilen adibide diferenteak azalduko digu. Fosila da izaki bizidunak utzitako aztarnak, arroketan, arroka bihurtuta ikusten aurkitzen ditugunean. Orduan, aztarna horiek motako asko izan daitezke, gorputzaren zatiak, izan daitezke baita ere ibiltzerakoan, dero bere aktibitatearekin usteko aztarnak, gero lurperatu eta arroka bihurtzen direnak. Adibidez, prozesua izango zen hau izango zen rekonstruzio bada, da amonite batena, eta itxasoan bizi zen animali bat, orduan honek zeukan albagarron antza dauka, da moluskoa da, eta maskorra zen mineralizatuta zegoen, karbonatozko zen. Orduan animali hau hil egingo zen, hil lurperatu egin zen, eta gero arroka bihurtu zen. Orduan daukagu ja, arroka bihurtuta, eta arrakaren barnean, hor daukagu, amonitean. Hor, aurkitzen dugunean, arroka batean ikorritzen dugun halako fosil bat, badakigu arroka hori itxasoan sortu zela. Eta guk hasten bagara bereizten, fosil horiek jakin ezkero noiz bizi izan ziren, badakigu arroka hau sortu zela itxasoan, eta sortu zela orain dela 100 milioi urte. Zeta badakigu espezie hori bizi izan zela garai horretan. Hau izango zen, adibide, klasiko bat, badakagu beste, amonite beste adibide bat. Izango zen antzekoa, ikusi, alde bigunak beti ustelduta desagertzen dira, baina alde mineralizatuta lurperatzen bada kontserbatu daiteke fosil bezala. Arroken barruan ikusi dugun bezala. Hemen daukagu beste adibide bat. Hau da gaur eguneko enbor bat, ikusteko bere testura nolakoa dan, eta enbor fosil bat. Kontserbatu dituzte, hazkunde eraztunak ere kontserbatzen dira, eta baita ere kanpoko testura. Kasu honetan hau da gaur egunekoa, eta hau da fosilan. Da, harria, ez da? Bai, harria da, kasu honetan, ia osoa kuartzoa da. Eta beste fosila egozik izango dira ja, bere izaki bizien horien korputz zatiak, baina izan daitezke baita ere, bere aktibitatean sortutako fosilak. Adibidez, kasu honetan dira oinatzak. Danak ezagutzen dituzte dinosaurio oinatzak, hau dira zenizerokoak, orain dela 20 milioi urtekoak Errioxan, hango ibai baten ibili zen, ikusten duzue olako oinatza, kasu honetan da txori batena, eta baita ere, artiodatilo bat, hau da, orein edo hauntza, baino txikiago zen, ikusten dira hemen, atzeko bi hainkaren utzitako markak. Orain dira 20 milioi urte ibili ziren ibai ertz batean, eta bere ikutzeko oinatzak lurperatu ziren eta arrokari gogortu denean geratu da bere oinatzen marka. Hau ere, fosila dira. Eta ez daude, animali horien korputz zatiak ez daude. Eta bere aktibitateak utzitako aztarnak kontserbatu direla. Oinatz fosilak oso interesgarria dira. Zeta aztertuz, jakin dezakegu animali hori nola ibiltzen zen. Bien arteko distantzia kalkulatuz baita ere, jakin dezakegu gitxik gora bera, gerria nola ze zabalarekoa zen. Edo beraien arteko distantzia kalkulatuz, jakin dezakegu korrika ibiltzen ziren, edo nola ibiltzen ziren. Eta horrela, fosilak, inofosilak deitzen direnak, balio dute, paleoetologia deitzen dena egiteko, konportamendua. Ikusteko nola konportatzen ziren, nola ibiltzen ziren, antzinako animali horiek. Zeko, espezie horiek gaur egun ja ez dira existitzen, hau neko gaztea da, odesea tertziarioa, orain dela 20 milioi urte bizitako animalia, bakarro honeko antzekoak. 20 milioi urtekoak dira. Hau oinatzau, pentsatzen da, gruia baten antzekoa izango zela, hauek artiodakiloak, gaur eguneko oreinak edo hauntzak edo orkatzen antzekoa izango zela, baina adibidez, joten bagara, arroka zaharreta gora, hongo dira dinosauroenak. Eta guztiz desberdina dira. Baina, funtzionamendua antzekoa. Eskerrik asko.